Arratsalde on guztioi eta eskerrik asko agerraldi honetara hurbildu zareten herritar eta hedabide guztiei. Bertan ditugu San Ferminak, gure Iruña berriz ere munduko hiriburu bihurtzen den garaia. Festa, musika eta dantza egunak, brindisak egiteko eta milaka unetxo edo momentiko bizitzeko egunak. Elkartzeko, besarkatzeko egunak. Iruña mundura irekitzeko eta munduak bere buruari Iruñan begiratzeko egunak. Festaren magian murgiltzeko gogoa badugu ere, aurten ere euskal preso ieslarita deportatuen auziaren konponbidea izango dugu aldarri. Ezin dugulako ahaztu, urtetako gatazkaren ondoren oraindik orain konpondu gabeko ondorioak ditugula konpontzeko. Eta jakin badakigu, oraindik ere indar handikoak direla sufrimendu eta gatazkako iraganera eramane gehituzten inertziak. Iragan horretatik neke handiz ari garenean ateratzen. Zinez pentsatzen dugu badela garaia, bada garaia etxera errebindikazio bat izatetik denon lorpen izatera pasatzeko. Aurrera pauso bat, denok pozik sentiaraziko gaituena, denok irabazle eginen gaituena. Bai, denok gara irabazle eskubideen urraketa bukatzen denean. Denok irabazten dugu ekuazio politikotik kanpo sufrimendua uzten dugunean. Atea zabalik utzita elkarbizitzaren agertokietara, memoria inklusiboaren agertokietara, berriz elkartzeko agertokietara. Zentzu horretan, San Fermin bezperetan uztailaren 4ean eta San Ferminetako uztailaren 8ean antolatu ditugun ekimenen berri eman eta bertan parte hartzeko deia luzatu nahi genizueke. Batetik, uztailaren 4ean San Ferminen bezperetan azken urtetako mobilizazioa aurrera eramango dugu. Garai horretan dagoeneko jendez gainezka egonen den Iruñeko erdigunean arreta piztuz, mobilizazio berezi batekin, kalejira batekin, etxera kalejira konponbidearen elkarbizitzaren eta etxeratzearen alde. Bestetik uztailaren 8ean, etxera egun antolatu dugu egun osoko egitarau batekin. Bazkari herrikoia, ekitaldia, kalejira, elektrotxarangarekin eta kontzertuak. Bukatzeko gaur eta hemen, San Fermin hauetan etxera aldarrikapena balkoi eta jaietako txoko guztietan presente egoteko gonbidapena luzatu nahi genuke. Preso, ieslarita deportaturik gabeko San Ferminak nahi ditugu. Eta hori lortzeko bidean, kalean izango gara festa aldarrikapenarekin uztartuz. Ongi pasa, preso ieslarita deportatuak etxera.